Kaixo artista, begiratu gure herriko gerezi ondoak, ja? Nola dauden? Udaberria heltzeko dago, ezta? Begiratu, zein ondo doazen. Bai? Gerezi ondoak, bai? Beste bat arte... Baina zergatik gerezi ondo batzuk loretuta daude eta beste batzuk ez? Ez etxasmatu, Ba behitu pista bat, hauek iparraldeari begira daude. Besteak ez irekiago, hemen argi pilo bat dago, eta bestean? Hori da. Eta gero bitxikeria bat daukate. Hemengo zurtoina gerezi ondo batena da, eta gero adarrak beste batena. Bazenekiten?